Posible egitar ez dauzen artean, akizue, Renekasen Baiona Tarazala, Baionako udaletxeak emandako laguntzarengatik, eta bere izenean hemen daukau Kristin, bertako kulturako zuzendaria. Antolatuta dago gaurko eguna, pixka komenaldia egiteko giza eskubideen inguruan zabiltzaten talde guztiei, eta da Donostiako giza eskubideetako batzordeak antolatutako ekitaldi bat. Eta ni zarara bukatzeko, bera nuzet importantena dago ikustea, esan Renekasenen bi ideia bintzat azpimarratu. Uste beraiek askotan lotzezula, bakea eta justizia. Zatezun, benetako bakea lortzeko justizia aurretik landu behartzala, eta justiziaren oinarria bakea zara. Eta bigarren konzeptu bat esatezun, bakea zara gizakien eskubide bat. Eta nik uste dut berriz ere aitortzea gaur hemen oso importantea dara. Giza eskubide guztiak, giza eskubide guztiak pertsona guztientzako. Eta konzeptu horiek nik uste badatorra gaurko egun batean eta gaur bizitzen egian Euskal Herri horretan garaia honetako.